Kaixo eta ongi etorri guztioi, eta Usurbilko kantu taldearen izenean aurkezpen txiki bat egingo dizuet. Eta ez nazazu hartu Aitza Santuaren antzeko. Gaur oso gertukoa dugun abeslari, kantu sortzaile eta artistari maitasunezko herri aitorpen xume bat egiteko elkartu gara hemen. Ez da ekimen handiosa eta sekulakoa izango, baina egiazkoa izan nahiko luke. Usurbilko gune magikoan gaudela pentsatu. Kantua, artea, poesia, Zumeta, Mikel Laboa, Joxan, Artze, zenbat utziote ditut hor. Badirudi hemen zerbait berezia usaintzen dela. Egia esan, gune honetan, elkarretaratzea xarmagarri zaigu usurbildarroi. Horregatik, gaur herri xearen aurrean, xalo, gurekin daukagu, Amaia Zubiria Telleria. Ongi etorri gure artera. Usurbilko euskal kantu taldeak izan eta diren abeslariei egiten dien 8. monografikoa da gaurkoa. Amaiaren ibilbidea jorratuz, bere kantu batzuekin kantu liburuxka bat osatu dugu, ensaiatu eta gaurko kantu gira berezi hau egin ondoren lagunarteko bazkari batekin bukatuko dugu. Esan dezagun, ez dela batere erraza izan, aparteko gaitasuna duen musikagile kantu interpretatzaile eta sortzaile honek, 60 urteko ibilbidean zehar kantatu izango dituen eta kaleratu dituen disko guztietatik gure liburuskarako 25 kantu hautatzea. Horrelako entresakarik ez dut ezagutzen gure basoetan. Badaki, Amaia, gu kaleko kantoriak, poteokuak gaitun. Gu ez gaitun abes bat, guk ez dinau pentsatzen estadioak beke doilun bebetetzia. Guk ez dinagu pentsatzen horretan. Horregatik, errazkeriara joaz, ire kantu bildumatik, kantu tradizionalak ezagunak, ire lan handi hori gogoratuz, batipat, hoietxek aukeratu dizkinagu. Baina badakigu, Amaiak bere sormenekoak diren hainbat kantu eta disko plazaratu dituela. Ederrak bezain entzungarriak eta maila bikainekoak. Ordea, guk nahiago izan dugu kantu horiek ez izorratzea, gure interpretatzeko moduarekin. Baditu, bai, 40 bat kantutik gora, hain ezagunak ez direnak, baina gu ez gara horien interpretatzen ausartu. Horretarako Amaiak duen kantu gaitasuna ere behar baita. Zenbat urte kantuz gozatzen Amaia, baina aspertuta ez, nekatuta, bai. Gaur egun ere sortzen aritzen da animoak laguntzen diotenean. Duela gutxi, ez dakizue baino altxor bat daukat, duela gutxi niri kantatu zidan kantu berri polipat, badakizue nola, telefonoz. Bai, antzekenan, baino iruditu zitzaidanan kantu talderako primerako azala, egongo naun geroago irekin, rekuperatu behar dinat hori. Bueno, i Amaia gauza bat, gogoratzen alaiz 16 urtetan gazteleraz kantatzen genuela. Besteik ez ziguten usten, baina bazeon horri kaso ez zionik, egin ez zionik. Bai, honai, seko eskina. Oire zantzak, Bai, begira, iguatzea alaiz. En el tren que se alejó, va mi amor que me dejó. Oike goatzea txun, Eta beste bat izan, los chicos con las chicas quieren estar, 3 cosas hay en la vida. Nola kiten,
Eta gero, y el que tenga esas tres cosas, que dé gracias, Norita, adiós, aizan. Claro. Adiós, muy buenas. Aita, balakin, aizkenegoa, no tengo edad para amarte. Bueno, eta gero esate gilunan, y no está bien que salgamos solos tú y yo. Bueno, es que gu adin berekoa gea, eta orduan, 16 urtetan, ezagutu benuen, Bellas Artes antzokian gazteleraz arintzela kantatzen, Baina zeintzuen bere ondoan, Benito Lertxundi. Guapoa, guapa unan, rubioa. Ez nintzen fijatzen. Ez fijatzen. Edertasuna, Bale. baino gauza bat bai. Arrek ere bi kantu erderaz egin behar izaten zizkian. Bai. Baino, bi... Eta harren atzetik, xorro, euskeraz. Lotxagabeki txaka, deja da. Eta gu danakola. Eta hauek segitzen zieten Benitori, eta esatzu, euskaz kantatzen. Hoi da transmisioa, eta hoi da, egin beharko genuke da, izan ezkeo denok. Baina lasai... Benito bakarra da. Baina lasai, amaia. Esan dinat gazteleraz kantatzen genuela, baina ez da inxilka esango ja, baina gaur usurbilen batzuk ingeleraz kantatzen dine, Bueno, eta taldearen izena ingelerako gainera jarrita, baita, Bueno, eskerraka izan, zuek behintzat gogoratzen haitxion geroago kantu batzuk itzultzen hasi ginera, erderazko kantu batzuk, goatzea laiz, kantu asko itzultzen genizkinan, eta euskaldunak balia bezala kantatu gero. Oitako batzuk, goatuko aiz, segurasko. Ni pekatu bat esamean.Ionai pixka. Goatuko aiz, Machirlen, la. Eta bakin Eurovision Londreset, 1968 junan, eta kantatzen zinan. Eta guk hizkuntza noski berea ezkinenan, eta gurera itzuli genina, baina itzuli oso jatorra ezken itxonan egin. Horako itzuli hau egin itxonan, kanta gudari berri, kanta gora Euskadi, egin behiogun gogor gure ametsari, kantatzuk herria gogozta libre, kanta gora eta gora askatasun arte, la. Baina, eskerrak aizea sortu zen, aizea. Bueno, de Went etzien jarri izena eskerra. Aizea jarri zen taldeari izena, eta orduan konturatu ginen beste guztiok gure kantuak ere bazeudela kantatzeko. Behin batean, Goierriko talde batek, Goierriko belardi batera eraman ginu zen, aizea taldekoak. Eta iluna barrean, izaizkoatuko igual, bai, ian izenan, 22 urte euskenan. Eta balaki, belardi hartan iluna barrean, kantatzen hasi gintzena. Eta gu harritut, aiba Dios, neska kantatzen. Baina, eta, bueno, hasi zen kantatzen. Borrodatzen ari nintzen, eldesalan jarririk. Eta gero, loa txulun berde. Eta, urak isuririk sorginen bidean. Kantatu zuen, baita. Eta baita, goatzaiz, arroxa zuriaren azpian, anderea lokartu, goatzaiz. Bueno, eta geroago, beste hainbat kantu tradizional zoragarri ekarri zituen gurera Amaiak eta Aizea taldeak. Gure gozagarri eta afalostetan kantatzen geritunak. Orduan konturatu ginuzenan, ik dionan bezala, ze txikiaren gure herria, baina zer handia. Utopiak gaindituz, hainbat lan egin eta hainbat txokotan kantatu ondoren, hemenago Usurbilen, apal eta duintasunaz. Nekeak etorri zaizkikun, bai, ilusioen gora beherak baizkin hau, bai, baina pozik egoteko moduan nago egindako kantu, musika, interpretazio eta euskal kulturaren transmisioan ire alea jarri du nalako.
Horregatik, egin dugunan ekarpen artistiko kulturala errekonozituz, ire ahos eta kantu ederrak gogoratuz, erori eta berriz altzatzen erakutsi digunalako, gaur guztion eskerronez eta miresmenez, besarka da ba! Bueno, orain, kantu taldeko, kantukide batek, Aranek, gure zapia jarriko dio, gure oraigarria bezala. Ondoren, Usurbiko udalaren aitortza Jon Mikel Kultur Zinegotziaren eskutik. Eta, Jon Mikel Kultur Zinegotzia. Uste ja ikusi da. Bueno, Amaia, nik hainbeste historia ez dazkat kontatzeko zuri. Baina, hoxe, esan bezala Usurbilgo Udaletik ere aitortza hontan parte hartu nahi izan du dugu. Horregaritxo bat ekarriet, Manu Urbietak egina, eta hemen txepizkat mezua elkar lotzen gaituzten ametxen alde, eta Mikelek esan bezala euskera plazaratzea zaila zan garai hortan hor zuk aletxo handia jarri zenun, eta zure ibilbideari eskertza iteko bildugea gaur, eta Usurbilgo Udaletik ere pixkat atxikimendua eta babesa adierazi nahi izan diogu, eskertza baita ere kantu taldei hau antolatzeagatik, eta elkar lotzen gaituzten ametxen alde, guk ere jarraituko dugulako, hurrengo belaunaldiak ere, euskera eta euskal kultura sustatzen, eta zuk egindako ibilbide honi ere bultzada ematen, eta hori garritxoa baita ere eskertza emateko zuri. Mila 1947ko irailean, 11ean Zubietan jaio, eta euskal musikaren historian arrasto sakona utzi duzu zure ahotsarekin, zure sentiberantasunarekin eta zure lan nehekazerekin. Mila esker, urte luzez, belaunaldi askoren bihotzetara iritsi zarelako, emozioak kantuz bihurtuz eta gure kulturaren altxorra aberastuz. Mila esker berriz, emakume askorentzat erreferentzia eta inspirazio ere izan zarelako. Emakumeek kulturaren eta musikaren munduan ikusgarritasun txikiagoa zuten garaietan, bidea zabaldu zenuen. Zure ibilbideak erakutsi du, artearen bidez emakumeen ahotsak ezinbestekoak direla gure herriaren memoria, kultura eta sorkuntza ulertzeko. Mila esker, zure ibilbidea luze eta oparoan erakutsi duzun profesionaltasunagatik. Humiltasuna eta musikarekiko maitasuna eredugarriak izan dira. Euskal kulturaren eta gure hizkuntzaren alde egin duzu lana ezinbestekoa izan da, eta hala izango da etorkizunean ere. Gaur, miresmenez eta eskerronez, hartortu nahi dugu eman duzun guztia. Mila esker, Amaia, gure bihotzak musikak eta emozioz betetzeagatik. Zure ahotsa gure ondarearen parte da. Zubietatikan mila esker. Maite dituzu, Zubieta batzuk asko. Begira, hainbeste onura hitzak eta hainbeste ezin erantzun diren opariak eskaini dizkiatzuen nik hartu, lotsa gutxikin hartu, bihotzetik gainera. Usurbil maitegarria dut,
maite dut beti danik Zubietara bai, Baina, bueno, gauza gertatzen dira bezala. Baina, gauza bat, bakoitzak zer hartzen duen eta zer ematen duen, zendan transmisioa. Eta ni leheno sartu naiz bihar ez nun toki, baina sartu naiz esatea Benito ikustea juten itzan ni bea zegoen bakoitzean, da nik ere parte hartzen nun nire aldetik. Baina batez ere juten itzan bera entzutea. Eta ze pasatzea, berak, nola esango genduke, berai esker ni hasi nintzen pentsatzen ze altxor naukan nire buruan, nire gurasoak emana. Eta ze gutxi istimatu nun orduraino. Eta handik aurrean ni ere hori kontutan hartu nintzen, jarren nintzen, eta egin nun handik aurrea kontzientzia egin zitzaidan. Egin nunez, egin zitzaidan. Eta asko zor diot Benitori. Beak ez daki, baina Benito lortzen dizan nire idoloa, baina gainera nire egiaren egiztasuna, hoi ez da esan diate eta behin nahitu nun da, ikusi nun tipo bat oso ondo kantatzen zuena, eta ez, bera antzegoen. Eta ni bezala ezurretara gizen, baina bikaina, gazteetan ere esan bikaina. Eta euskeraz kantatzen zu, eta hori inork ez daki bizi ez dunik, bizi ez balimadu, garaiagoa bizi izan ez badu, ez daki ze balore zuen. Bera, zera bat zan, nola esango genduke, inork ez zion ez kantatzeko ikesan, ustet, ez zuen behintzat beha gelditu, eta jarraitu zuen, behartzena, hau da, bi kantu kastillanoz, eta beste guztiak euskeraz zijoazten. Baina hain zan ona, ustet inoretzala atrebitu esatea, ez, hemen ezin da, deno genekien ezin zala. Baina, beak egin nintzun. Eta hoi ikasi nun, nik hoi da transmisioa. Zuzena. Eta nahi ala ez nahi, nik hori zor diot. Eta hori jakitia nahi nuke. Hori. Eta nik uste ja jateko orduare laster izango duzuela. Eta norbaitek galdetu zian, ia gogoratzen nintzen, zeintzu zian azken kantak, azkena egin nituen kantuak. Eta ni oso ondo gogoratzen nahi zeintzu zian, ez dakit, bai, esate baterako, iesean gatoz, emigrante humilatuai kantatu nizkion, hitz humilatu batzuk, hitza balore gutxi du beraien egoeran parekatzen badeu. Baina beharra naukan eta hau ateraz ditzaidan. Luzi samurra da, eta musika gabe ez dakit aguantatuko deu? Iesean gatoz beraz. Turisten ondartza pribatuetatik ikusi nahi ez diren sarraskietatik gizon gabeko jainko algustidun gandik beraien ezer ustel madarikatutik bortitzago ezin den lur jauskietatik palmondo idortuen gerra infinitutik ibai zoratuen uolde deserritik lurrik aratuen zirrituetatik ikesen gatoz atxeden duezinik.
Gau ederren amets, egun sentietatik, berreskuratu ezingo diren ametsetik, eriotza sortzaileen bulegoetatik, duintasun erosleen esklabu etxirik, beharrez genen izuen, pobre ginenetik, gu bezain txiroak, diren herrietatik, mugak ez zirenak, mugak direnetik, oinaz ezko juen kontzertinoetatik. Iesean gatoz atxeden du ezinik. Eta bar. Hori eta emakume langilearen eta batez ere lur eremuetako langile egindako kantu bat, norbaitek eskatu zian ia zerbait egin dezakean, eta hau atera zitzaidan, bueno, festarako eta landetxeko emakumeai eta pixka bat festa hori ospatzeko eta hortarako, eta hau egin nien. Emalegeaz izena du. Kontutan izanik ikusiko duzuenek, oso eskubidek eskasak zituela emakumeak, eta pixkana eta bera eiei esker, aiziela lortzen ari zian pitina. Lurra gozatuak duen grazia, jabetasunaren gerizan ezia, izerdizekina den irabazia, berdintasunean dagoen saria, emalegeaz modu trabeaz, maitakor malgu egozkor, gure arduraz landalanduaz, eroriz eta zutituaz. Baserri ere mulan modu guzitan, duintasunaren barne erroetan, kudeatzen dugunen elekinetan, gure eskulanetan, gure eskuetan, emalegeaz, modu trebeaz, maitakor, malgu egozkor, gure arduraz landalanduaz, eroriz eta zutituaz. Hau izan da nik egin nuen azken kantua. Orain artean eta on egin dizuela denoi. Oain, hemen danon artean, juntatze bagara pixka bat, Jaionek lagunduko gaitu, eta ametxetik ametxera oso kanta ederra, guztiz letras, musikaz, Amaia Zubiriarena dena, horixe kantatzen badegu, horrekin bukatuko dugu, bale? Boro.